Eta zer gertatzen da zera Euskal Herrian, zer gertatzen da arte arloan? Bueno, pues hemen zera hori batez be, zera eskultura, bale? Gure artistarik nagusienak eskultura arloan nabarmendu ziren, bale? Zein izango da zera horiek ezaugarri importante bat? Bale, pues horren barruan, Oteiza, Txillida, Basterretxea, Ibarrola, bale? Eta komentatu dugun bezala, heterogeotasuna dago, Espainiako margolariekin bezala. Bale, Oteiza, maizu importante bat, eta ezagutzen ez baduzue, animatu, Arrantzazoko Basilika berriko eskultura multzoa osatu zuen. Bale, Eduardo Txillida, segurazki Donostia bizitatu baduzue, Haizearen Orrazia, hor daukazue, eta bera da, zera Euskal Herriko Unibertsitatearen logotipoa, Emanta Zabalzazu, bere logoa denez, sortu zuen. Nestor Basterretxea eta Agustin Ibarrola, Bizkaiko Omako basoa, da bere lanik ezagunena. Hemen daukazu argazki bat, aukera baldin baduzue bizitatzeko, perfecto. Bukatzen dugu zati txiki hau.